Sustraiko Lina akordarrementeria urruñarra da eta 31 urte ditu. Parte hartu duen txapelketa nagusiko final guztietan egonda. Lehena 2001an, 19 urterekin. Hau, laugarrena du beraz. Ez naiz inoiz egon entzule bezala final bat, Euskal Herriko txapelketako final bat entzuten, lotsa pixkat ematen dit esatea, baina hori, 97an joatekoa nintzen, baina azken unean gaixotu eta etxetik ikusi behar izan nuen. Eta 2001an kantatzea tokatu zitzaidan, beraz, entzule bezala ez dut inoiz bizi izan finalik. Txapelketa nahiko duda putzu batean hasi nuen, ez? Orain dela urtebete, Parraldeko txapelketatik nahiko jota atean nintzen, ez neukan oso garbi zer egin nahi nuen, zertan ari nintzen ere ez, eta behitu behintzat erabaki nuen aldaketa bat eman behar nuela ez, edo salto bat, edo behintzat pentsatu ze bertsolari izan nahi nuen ez, baina banera amatzan 10 bat urte plazan, batetik bestera plazan mordoa eginez eta gutxi gora bera bertsolari izateko ametsa betetan neukala konturatzen nintzen. Baina oraindik betetzeko neukana zen ze bertsolari izan nahi nuen eta nahi nuen bertsolari hori izateko ametsa ez. Eta orain azken 15 egunak gehiago dira burua aireatu, saiatu albezain aldarte sanoena eta oxigenatuena eukitzen eta garbi eukitzen zer egin nahi duzun finalean. Holtza bat ez dakit improvisatzeko toki baden. Bapatean egitekoa bai, baina beste gauza horiek, zer egin nahi duzun ez duzu holtzan erabaki behar. Holtzara igotzeak gauzak oso argi eta gauza horien bila. Garbi daukat zertara noan finalean. Nire helburua da alperrikako berso bakar bat ez kantatzea, egun osoan. Eta horren bila noa. Nire esku dagoena albezain ongi egitera, nik gertatzea nahi dudana provokatzera. Hori dira nire helburu personalak. Nahi nuke biharamunean, edo handik bi egunera, handik astebetera, saioa entzuten dudanean, nik entzule bezala nire buruarekin gustora gelditzea. Jendea nirekin gustora geratzeaz gain, ni nire buruarekin gustora gelditzea. Bertsolaritza badauka gauza handi bat, eta da ez daukazula ibili beharrik kalkuloak egiten. Zuk zurea egiten duzu, albezain ongien, eta zure bidean zoaz, ahalik eta urrutien. Eta gero, kasualidadez, daude beste 7-8 pertsona, egunaren bukaeran ranking bat ematen dizutena, ez? Balio dizu edo ez dizu balio, baina eman iten dizute. Orduan, esate dizut, nik horrezin dut eragin. Orduan, ez dit bat ere buruko minik ematen. Buruko minean nereak ematen dit. Nerea egiteak, barruan daukadan eta oraindik agertu ez dudan hori erakutsi ahal izateak, semifinaletan utzi ditudan printza batzuk erreproduzitzeak beken eta are muturrerago eramateak, horiek dira nire obsesioak da. Badakit horiek denak egiten baldin baitut, ranking hortan ez naizela ainatzen ibiliko. Hori badakit. Nik uste dut hori 8 dakigula. Lehenengo puntua, sustrai. Kabakasen hilketa argitzeke dago. Ta argitzen ezpada kontua akabo. Naiz ta lau auzipetu dituzten lehenago. Nere ustez errudunak badaude gehiago. Bigarrena, sustrai. Gomasko pilota bat botatzen denean. Min egiteko asmoa dago gehienean. Baina hartxo bat daukat barrenean. Desagertuko diren itxaropenean.
Eta hirugarrena. Agintaria ez da inoiz erruduna. Erruduna izaten da bada euskalduna. Hori da Madriletik ikasi duguna, argatik egin bezalduna kalduna.